Grabatzen ari garen unean gaueko 11:26 minutu igaro diren honetan, Fluminensek eta Chelseak New Yorkeko MetLife estadioan jokatu duten kluben mundialeko lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Garaipena Ingalaterrakoentzat, Chelsearentzat izan da, huts eta biko emaitzarekin eta honen bestez, Enzo Mareskaren mutilek finala jokatuko dute igandean bihar PSG eta Real Madrilen artean jokatuko den irabazlearen aurka. Gogoratuko dugu, batetik Fluminensek Al Hilal talde arabiarra kanporatu zuela 2-1 emaitzarekin, Chelseak berriz Palmeirasi 1-2 irabazi zion. Honen bestez, Chelseak finalera sailkatzeko bi talde brasildar kanporatu behar izan ditu eta honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Finalerdi honetan Renato Gautxo eta Enzo Maresca entrenatzaileek, Palmeiraseko Renato Gautxok Fabio atera du ATP-an, hiruko lerroa atzealdean Ignacio eskuinaldetik, Thiago Silva Chelsean sasoi batean jokatutako jokalaria ere erdialdean, eta Santos ezkerraldetik, hegaletako jokalari aurreratuak Guga eta René izan dira, zelai erdian Herkules eta Bernal izan dira euskarri moduan, Nonato apur bat aurreratuago, eta Jon Arias eta Germán Cano izan dira goikaldean. Chelsea berriz 4-2-bateko sistemarekin irten da, Robert Sánchez izan da ATP-a, lauko lerroan atzealdean Malo Gustok jokatu du eskuinaldetik, Marku Kurelak ezkerraldetik, Adara Bioio eta Txaloba izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Enzo Fernandezek eta Moises Caicedok, Enkunku izan da eskuinaldetik, Pedro Neto ezkerraldetik, Cole Palmer erdipuntan, eta goian Joao Pedro, epailea François Letexier, frantziarra izan da, eta esan lan apur bat izan du, baina orokorrean hartu dituen erabakigarriak ziren erabakiak ongi hartuak izan dira. Lehenengo momentutik ikusi dugu argi eta garbi Chelseak norgehiagokaren dinamika eduki nahi zuela, eta Fluminensek ahalik eta gehien Chelsearen baloi irteera hori oztopatu nahi zuela. Conference Leagueko finalean oso garbi ikusi genuen nola Chelseari baloia atzetik ateratzea gustatzen zaion, Enzo Mareskaren taldeari, baina horretarako hegaletako zenbait jokalari ere barnekaldera sartzeko ohitura du, apur bat hortikan errazago atera daitezen eta nolabaitean aurkariek ere bertatik jokalari asko sartzen baldin badituzte berdintzeko edo, eta kasu horretan gaurkoan Chelseak ez du hainbeste hori egin. Enzo Fernandez eta Moises Caicedo esango nuke oso fin ibili direla alor horretan, eta naiz eta Fluminense goian presionatzen saiatu den, ez dute lortu hori nolabaitean, eta gero behin Chelseak badakigu zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera atzealdean ere, baina zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera zenolako taldea duen, zenolako jokalariak dituen, eta hor benetan Fluminensek asko sufritu du, eta 18. minutuan iritsi da partidako lehen gola, hain zuzen ere Joao Pedrori iritsi zaio baloia, esan batez ere Pedro Netok ezkerralde horretan, naiz eta hasiera batean Mareskak eskuinaldean kokatu duen, ezkerralde horretan sekulako protagonismoa eduki du, eta burua uste ikeragarriak sortu dizkio Fluminenseko atzelariari. Ignacio eta Gugaren hegaletik erraztasun ikeragarriarekin sartu da Portugaldarra, eta hor zenbait zulo bilatu ditu une askotan, eta hor ikusi da apur bat ez bitaldeek nolabaitean duten aldea edo. Fluminenserentzat egia esan meritu handikoa izan da honaino iristea, horretan ez dago inolako zalantzari, gainera Brasildarren artean ere ez ziren favoritoen artean sartzen hauek, eta azkenerako
Botafogo eta Palmeiras bezalako taldeen aurretik finalerdietan sartu dira. Kontua kontu jada gaurkoan askoz ere talde indartsuago bat izan dute aurrean, lengoan esaterako Al Hilal kanporatu zuten, egia da Manchester City kanporatu zuen taldea izan zela, baina orokorrean ezin da nik uste alderatu Arabiako talde horren maila eta gaurkoan Chelsea zuen maila, eta benetan Chelseak abantaila hori zukua atera dio, malo gusto eta kukurela ohiko moduan sakontasun handiarekin goian. Cole Palmer behar bada ez dugu asko ikusi lehenengo zati horretan, eta hori harrigarria izan da ere Pedro Netoren agerpenek jada nahikoa eman diote Chelseari, eta partidako protagonista izan denak 18. minutuan baloi galera baten ostean Chelsea arean sartu da, ez du ongi eraman jokaldia, areazti kanpo Joao Pedro kontrola egin eta haze gola egin duen, benetan horrela eman behar zitzaion sareetara joateko baloiari, sekulako efektuarekin joan da, eta atezainak espero zuen bere eskutara iritsiko zela, baina inbesterainoko efektua eman dio, kanpo aldera sartu da baloia, eta ondorioz huts eta batekoa ezarri du Chelsea merezitakoa, alde batetik gehiago izaten ari baitzen. Enzo Fernandez ere oso erasokor ikusi dugu, nik uste gaur Mareskak hasiera horretan planteamendu ofensiboa oso erasokorra egin nahi izan duela, eta hori izan da Chelsearen gakoetako bat, hasieratik intentsitate handiarekin sartzea, eta horrek gero ikusi dugu partida aurrera joan denean zen olako burua usteak ekarri dizkion Fluminenseri. 36. minutuan partidako polemika bakarra iritsi da, hain zuzen ere Renek eskuarekin ukitu du, eta barkatu ez, Chelseako jokalari batek eskuarekin ukitu du, ez dakit Txaloba zen, behar bada Txaloba izango zen, kontua kontu eskuarekin ukitu duenean Fluminenseko jokalariek berehala altxa dute eskua, penalti eske, epaileak ere penalti puntua adierazi du, baina gero barretika esan diote horretzegoela penaltirik, eta gero epaile frantziarrak publikoari bozgorailuetatik aipatu dion bezala postura naturalean zuen une horretan besoa edo eskua Txalobak, eta ondorioz ez da penaltirik izan. Honen bestez horrelaxe amaitu da lehen zatia, huts eta bateko emaitzarekin. Fluminense ere saiatu da, naiz eta Chelsea orokorrean atzealdean oso sendo ikusi dugun, eta naiz eta une batzuetan Fluminenseri baloia eman une horietan ere eroso ikusi ditugun, hor kukurelak atera du, baloi bat nahiko arriskutsua, ez atera izan ez balu, golera zioana, hor Robert Sánchezek akats nabarmen xamarra egin du, baina hortikan aurrera ez du asko sufritu Chelseak, eta bigarren zatian Santos eta Cano kendu ditu jada Fluminensek, entrenatzaileak Gautxok jada aldaketak egin behar zirela ikusi du, gainera Santos ere asko ari zen sufritzen, ezkerralde horretatik, jada Cole Palmer eta Nkunku pixkanaka batez ere Cole Palmer jokoan sartzen hasi da, Pedro Netok protagonismoa izaten jarraitu du, baina behar bada bigarren zatian beste galetik gehiago erasotu dute, eta Germán Cano ere kendu du, horixe, azken finean zerbait aldatu beharra zeukaten, aurrealde horretan ere ez zirelako distira handia izaten ari, Jon Arias taldeko izarra ere zelako bat ere protagonismorik edukitzen ari, eta Estume eta Keno irten dira, baina hauek ere ez dituzte gauzak asko aldatu, eta 56. minutuan jada Fluminense hautsia zen atzealdean, orokorrean zulo asko ikusi dizkiogu Fluminenseri, Chelsea baloia hartzen zuenean erraztasun handiarekin iristen ziren aurrealdera, eta Enzo Fernandezek pasea eman dio barnekaldera Joao Pedrori, eta berriz ere Brasildarrak sasoi batean Fluminensen aritutako jokalariak
sekulako zartakoa eman dio kasu honetan area barrutik, baloiak langan eman du lehenik, ondoren berriz sareetara joan da, eta bere kontu partikularreko bigarren gola egin du Joao Pedrok, bigarren aldiz barkamena eskatuz esan bezala, Fluminensen aritu baitzen jokalari Brasildarra, Europara lehenik eta behin Brightonera eta gero Chelseara iritsi aurretik. Eta 60. minutuan egin du lehen aldaketa, hain zuzen ere Joao Pedrok min hartu du, eta Joao Pedro zari garenean gaur bai, 2 gol egin ditu, partidako protagonista nagusia bera izan da inolako zalantzari gabe, baina oroar atzealdean eta taldearengatik egin duen sakrifizioa ere oso aipagarria da, eta nik uste horrekin ere sakondu beharra daukagula, zen olako partida egin duen alde horretatik Joao Pedro, nik uste gaur bero mapa bat jarri ezkero Joao Pedrorena, benetan zelaiko eremu guztiak agertuko liratekeela, eta bai, benetan partida handia jokatu du, eta bere ordez Nicolas Jackson atera da, egia da nola baitean Chelsea apur bat jaitsi duela jokoaren erritmoa, jada ez du hainbeste erasotu, baloi gehiago eman dio Palmeirasi, baina kontua kontu Joao Pedroren partida ikeragarria, eta gero Jacksonek baloiren bat edo beste kontrolatu du, saiatu da aurrera egiten, baina arrakastari gabe honek ere. 66. minutuan Nonato kendu eta Soteldo atera du, zerbait desberdina behar zuen, Nonatok txartela ikusi du, gainera etzen ongi jokatzen ari, taldea oroar oso akituta, oso ondoratuta zegoen, eta bere orde Soteldok honek ere ez du aldatzerik izan ez partida. Malo Gusto eta Pedro Neto kendu ditu 78. biek ala biek partida handia jokatu dute, batetik Malo Gustok eskuinalde horretatik erasokortasun handia erakutsi du, gero atzealdean ere sendo mantendu behartzenean egoki, apur bat aurreratuago ipini du Enzo Mareskak Kukurela apur bat gehiago atzeratu, horrek esan nahi du Mareskak hobeto ikusi duela Malo Gustok erasotzea, eta nola baitean bere atzean hor txaloaren laguntza edukitzea, eta asmatu du, eta bestetik Pedro Neto hasiera batean eskuinean kokatua behar zuken jokalaria, baina azkenerako ezkerralde horretan kokatu du, sekulako burua usteak sortu dizkio, askotan gainera bakarri jasotzen zuen baloia, eta behar bada azken uneetan, azken pase hori falta izan zaion bitartean, eta behar bada horrekin borobilduko zukeen partida, baina ez du alakorik lortu. Eta Maduek eta James irten dira, jada partida erabakita zegoen, eta Bernal kendu du Palmeirasek, Lima ateratzeko, baita Herkules ere Kanobio ateratzeko, biek ala biek ez dute euren arratsalde izan, Chelsea oso nagusi izan da zela erdi horretan, gainera oso azkar, vertikaltasun handiarekin mugitu dute baloia Mareskarenek, eta ondorioz bai Bernal eta bai Herkules jokoan sartu ezinik ibili dira, eta berdina gertatu zaie Kanobio eta Limari irten direnean. Minutuak aurrera joan ala, geroz eta erabakiago zegoen norgehiagoka, bigarren gol hori sekulako zaplastekoa izan da Fluminenserentzat, eta 86. minutuan Enzo Fernandez eta Nkunku kendu ditu, biek ala biek partida oso ona egin dute, batez ere Enzo Fernandezek hor zelai erdian egoteaz gain erasoan ere area asko zapaldu du, nola baitean nahi izan du batu taldeak hasieran planteatu duen joko erasokor horretara, eta oso implikatuta ibili da esan. Eta Nkunku bigarren zatian gehiago agertu da, Pedro Neto apur bat itzali denean, barnek aldera, kanpo aldetik ere lasterkaldiak eginez, partida oso ona, eta Santos eta Jol atera dira, baina hauenak ez du bat ere eraginik izan. Azkenerako esan bezala huts eta bi, Chelsea jokatuko du datorren igandean, uztailaren 13an, biharko PSG eta Madrilen arteko irabazlearen aurka, eta beraz ikusiko duea talde ingelesa txapelketa irabazteko gai den. Esan bezala Fluminense gutx, Chelsea bi New Yorken.